Vale, buenos días a todas y a todos. Egunon guztioi. ¿Entzuten da? Bai, ez. Haz de nuevo que tenía así. Haz una ahí. De nuevo. Bai. Vale, egunon guztioi, buenos días a todas y a todos. Gaur, hiriarentzat eta gure memoria kolektiboarentzat garrantzitsua den ekimen bat aurkeztuko dugu. Donostiako udaleko giza eskubideen eta memoria historikoen saietik 15 urte baino gehiago daramatzagu lanean gure hiriko memoria historikoa berreskuratzeko, zaintzeko eta zabaltzeko. Etengabeko lana, askotan isila, baina guztiz beharrezkoa. Gizarte bezala nor garen ulertzeko. Lan hildo horren barruan, aurten sustatuko ditugun hainbat argitalpenetako lehenengoari hasiera emango diogu. Herritarrei gure hiriko gerra zibilarekin eta diktadura frankistarekin lotutako hainbat alderdi hurbiltzeko. Como decía, hoy presentamos una iniciativa importante para nuestra ciudad y también para la memoria colectiva. Desde el Departamento de Derechos Humanos y Memoria Histórica del Ayuntamiento de Donostia llevamos más de 15 años trabajando en la recuperación, preservación, divulgación de la memoria histórica de nuestra ciudad. Un trabajo constante, muchas veces silencioso, pero absolutamente necesario para entender quiénes somos como sociedad. Dentro de esta línea de trabajo, damos hoy inicio a la primera de una serie de publicaciones que impulsaremos a lo largo de este año, con el objetivo de acercar a la ciudadanía distintos aspectos relacionados con la guerra civil y la dictadura franquista en Donostia. Y este año tiene, además, un significado especialmente relevante. Se cumplen 90 años del golpe de Estado de 1936 en San Sebastián y el inicio de una dictadura franquista que durante 4 décadas supuso la pérdida de libertades, la persecución política, la represión y graves vulneraciones de los derechos humanos. Por eso creemos que es fundamental seguir impulsando proyectos que ayuden a conocer lo ocurrido, a preservar nuestra memoria y a transmitir estos hechos a las nuevas generaciones. Junto a la Sociedad de Ciencias Aranzadi impulsamos una propuesta divulgativa que busca precisamente eso, acercar a la ciudadanía la historia de lo ocurrido en nuestra ciudad durante la Guerra Civil y el franquismo. Y quiero empezar poniendo en valor el enorme trabajo que Aranzadi viene desarrollando desde hace años. Un trabajo serio, riguroso y comprometido con la recuperación de una parte fundamental de la memoria colectiva de los donostiarras. Gracias a ese trabajo de investigación, recopilación y divulgación, hoy podemos seguir construyendo una memoria democrática basada en el conocimiento, el respeto y los derechos humanos. La primera publicación que hoy presentamos lleva como título Guerra y Resistencia y aborda la guerra civil en Donostia, los lugares de combate, la resistencia y las zonas bombardeadas de la ciudad. Pero como decía al principio, esto solo es un inicio. A lo largo de este año se publicarán otros 3 trabajos dedicados a las víctimas de la guerra civil y el franquismo, los lugares de memoria y las mujeres que sufrieron la represión franquista. Además, estas publicaciones estarán al alcance de la ciudadanía en las casas de cultura, bibliotecas y oficinas de turismo, porque creemos que la memoria debe ser accesible, compartida y cercana. Memoria historikoaz hitz egitea ez da zauriak irekitzea. Kontrakoa da, hain zuzen ere. Gertatutakoa aitortzea da, biktimei duintasuna ematea, eta gizarte demokratikoagoa, bidezkoagoa eta bere historiaz kontzienteagoa eraikitzea. Izan ere, bere iragana ezagutzen duen hiri bat, orainaldian eta etorkizunean bizikidetza, demokrazia eta giza eskubideak defendatzeko prestatutago dagoen hiri bat ere bada. Zorionak Aranzadi eta eskerrik asko guztioi. Y ahora le paso la palabra a Javier Buces, miembro de Aranzadi, que nos va a explicar más detalles acerca de la publicación. Así que, Javi, cuando quieras. Bueno, egunon guztioi, Arantzadiren partetik lehenik eta ben eskerrak ematea Donostiako udalari berriro gugan konfidantza jartzagatik, zeren guretza benetan plazer bada berriro edo jarraitzea zuekin batera memoria historikaren inguruko gaiak lantzea, ez? Jarraitzea urte asko daramatzoagulako zuekin lan egiten, gogoratzeko bakarri 2018an hasi ginelak ikertzen zeinek
pairatu zuten represio frankista Donostin, eta gaur egun webgunean, Donostiko webgunean, 8.000 inguru biktima identifikatuta daude. Gero 2023an egon zen guekin jardunaldi batean Fabian Salvioli, Nazio Batuen erakundeko kontalari berezia, eta azken 2 urte hauetan errepresio frankista jasan zuten emakume donostiarrak ikertzen aritu gara, ez? Eta hori esker beste 100 pertsona, 100 emakume lokalizatu genituen eta hor daude berriro, hor daude webgunean sartuak, ez? Eta orain beste testinguru batean gaude, aurten 80 urte bete dira Gerra Zibila hasi zenetik eta diktadura hasi zenetik. Gero gutxienez 40 urte etorri ziren fasismoz eta diktaduraz, eta hori gogoratzekoa tokatzen da gogoratzea, ez? Tokatzen da gogoratzea, ez errepikatzeko, jendea jakin dezan zer gertatu zen, zer suposatzen du diktadurak, eta bar, ez? Eta horretarako oso divulgaziozko liburuska batzuk argitaratuko ditugu, ondoren Donostiako kulturetxeetan eta liburutegitan banatzeko. Ideia da, batez ere helburua da zerbait divulgatiboa egitea, ez? Lehenengoa gaur aurkeztuko da, gaur gerra eta resistentzia, eta hori buruz gure lankidea Maria da Espadak azalduko digu. Eskerrik asko. Bueno, egunon guztioi, eskerrik asko. Lehenengo argitalpen honek gerra eta resistentzia titulua jasotzen du eta izuaren eta gerraren hasieraren ingurukoa da, aipatu den moduan. Argitalpen hau divulgatiboa da eta Donostiako historiako garrantzi handiko gertakari baten ingurukoa da, ez? 1936ko uztaileko estatu kolpearen aurrean antolatutako erresistentziaren ingurukoa. 36ko uztailaren 17-18an, monarkikoek eta erreakzionarioek osatutako Espainiar Armadako parte batek Bigarren Errepublikaren aurkako estatu kolpea egin zuen, antolatu zuen, jakina den moduan, faxistek eta karlistek babestuta. Kolpeak ez zuen bere helburua bete lurralde osoan, eta guzti honek eman zion 1939 arte luzatutako gerrari hasiera. Donostian kolpeak ez zuen berehala aurrera egin eta 2 hilabete Siriak aurre egin zion. Erresistentzia hau posible izan zen herritarren antolakuntza eta mobilizazioari esker, alderdi eta sindikatoen parte hartzearekin nola ez. Borrokak uztailaren 22aren bueltan areagotu ziren, Loiolako kuartelako militarrek eta karmeliten zein ertzai onaren elizetan bildutako erreketek estatu kolpea aurrera eramaten ahalegindu zirelako, baina borroketaz gain, errepublikaren defentsan ari zirenak pausu bat atzera eman ez izatekotan hiria bombardeatuko zutela mehatxu egin zuten. Hala ere, donostiarrek aurre egin zioten kolpe aleginari eta kolpistak Loiolako kuartelean setiatu zituzten. Esan bezala, estatu kolpea porrota izan zen eta hiriak erresistentzia bat aurkeztu zion honi eta guztia hau gora aipatzeko beharrezkoa da horrelako argitalpen bat. Hala ere, dakigun moduan, hirian antolatutako erresistentziak kolpistek aurre egin zien bitartean, Nafarroatik heldutako erreketeak, Gipuzkoatik barrena lurraldea hartzen ari ziren, eta hau dela eta antolatutako donostiarrek ezin izan zioten aurre egin, eta kolpistei eta horrela irailaren 13an Donostia kolpisten esku geratu zen, eta hiriburuarekin batera lurralde gipuzkoarren zati handi bat. Liburuska honek hainbat borrokaleku jasotzen ditu, uneak seinalatuz eta bertan gertatutakoa azalduz, eta informazio hauek argazki historikoekin eta mapekin lagunduta datoz. Eduki guzti hauek gertakariaren 80. urteurrenen aurkezten ditugu eta argitalpen honek Donostiarrengana hurbildu nahi du hiriaren pasarte hain garrantzitsu hau. Así que beste barik eskerrik asko. Eskerrik asko, Javi eta Maria, y bueno, me imagino que no hay preguntas, así que eskerrik asko guztioi. Bueno, la nota y todo mandamos ahora, ¿vale?